Euskaraldia dagoeneko martxan da eta asko dira txapasoinean daramatenak. Hizkuntz ohiturak aldatzea da euskaraldiaren gakoa. Euskaraldia gainera euskara aktibatzeko mugimendu soziala da eta horixe bera ikusi dugu kalean. Mugimendu soziala euskararen alde eta euskaraz hitz egiteko gogo handiak. Baina benetan honek zerbaitetarako balio aldu? Bueno, nik behintzat hau bizi txapa soinean jarriko dut. Zuke, zu hau bizi, bai, erabiltzen Ni hau duzu. bizi. Eta zuk eramaten duzu belarri prest. Prest dago hitz egiteko euskaraz, eta bai, konpurtsatzen dugu, eta egunero txaparekin. Eta behar dugu euskara gehiago erabiltzea. Zuk hau bizi txapa daramazu zergatik? Bai, euskalduna naizelako eta nik uste dut dagokidala rol hori egitea. Nik uste egun hauek direla pixkat erronka bat, ez? Normalean edo ez dugunean, ez? Batzutan gaztelera tiratu dugu hasieran edo eta pixkat kontziente izateko, ez? Eta txapa honek pixkat gogorazte izu eta euskaraz hasiko naiz, ez? Hori askotan sorpresak eramaten ditugu eta polita da. Nik uste ere hori dela, ariketa kontziente bat, egunerokoan pixkat, aratago joateko eta lehendabiziko pauso euskaraz egiteko. Bizi naizelako euskalduna eta beti nire lehenengo hitza euskaraz egiten dudalako, toki guztietan, bai. Eta ikusten nahi zara jendea, txaparekin, kalean? Bai, ikusten dut jendea, bai, esan bai. Ikusten nahi zara jende asko, txaparekin? Bai, gero eta gehiago. Gertatu zaizu igual ikustean norbait zu pentsatzen zenuena erdalduna zela eta batean ara txaparekin euskalduna? Ez. Oso arraroa da hori, oso arraroa. Bai, ikusi dut ere. Bai, gutxi ez, erabiltzen dute. Baina, gutxienez osartzen dira horrekin. Osartzen dira eta ikaseko dute horrela, pizka bat, uste dut. Eta beti da hoberena, euskaraz erabiltzea. Ezagutu dut batez ere komertziotan euskalduna, ez nekien euskalduna zirenik eta orain haiekin egiten dut euskaraz, bai. Hori da, bai. Eta adibidez zure bizitzako zein txokoetara eraman duzu euskara? Ez da bizar esan. Hori, nik beti egite dut euskaraz, baina komertziotan. Eta batez ere txapakin ikusten ditudanean, orain arte zidaten euskaraz egiten lotxagatik, orain badakit ulertzen dutela eta orduan lasaiago mintzatzen naiz haiekin. Hori, batez ere hori. Nik uste askotan aurriritzietatik abiatzen garela, eta ezakite, igual lehendabiziko pausu hori euskaraz izatean, hori da, ez? Sorpresa jaso ditazkezula, edo hori, igual kontekstu zehatz batean, ez zenela igual pentsatzen euskaraz egongo zinenik, nik uste momentu hau dela bizkat hori, ez? Froga hori aurrera eramateko eta soziologikoki ere ariketa edo ikerketa hori egiteko. Orduan, zure ustez horrelako ekimen batek balio du zerbaitetarako? Bai, batez ere Iruña bezalako hiri batean, zeinetan askotan uste dugun oso euskaldun gutxi garela eta ez da egia. Euskaldun asko gara eta identifikatzea kuño batekin bada ere lagungarria da, nire ustez, bai. Izotz apurtzeko edo esaten moduan, aproposa iruditzen zait, bai. Nik uste balio duela atentzioa deitzeko gai batekiko edo ezakin nola esan. Baina gero bai behar dela egunerokoan, ez bakarrik 11 egun hauetan, ez, esfortzu hori egiten jarraitzea. Bai, nik uste du baietz, jende asko esaten du, oso zaila da ikastea, baina ni saiatzen naiz, hitz egiten zer. Zuk uste duzu ekimen honek zerbaitetarako balio duela? Bai, noski. Uste dut importantea dela erreflexio hori egitea, gu guztiok eta gero bestei begira, ezagutzen ez dutenei begira ere, hori zer da eta zergatik, eta nik uste dut ezin dugula etxi eta beti saiatu behar dugu zerbait egiten euskararen alde, euskara entzun dadin, bai. Eta